Hortzirale eguerdian inauguratu dute Lesakan Burdinaren zentroa, Doloreetako Ama Birjinaren komentuko baitian. Ekitaldira Lesakako eta Bortzirietako udal ordezkariak agertu dira. Baita Zederna Garalur, Nafarroako Kutxa, Artenor Mital eta Bertze erakundetakoak ere. Hasteko Koldo Erkizi alkateak hartu du hitza. Berak aipatu duenez, Lesakako udalak urte batzuk daramatza bere ondarea, kultura eta historia garatzen. Lan horren adibide gixara paratu ditu Lesaka ezagutu, bisita gidatuak, Erdi Aroko azoka, erakusketak eta promozio ekintza ezberdinak. Hala nola trenbidea, Agila eta herri inguruko ibilbidea eta Bertze herriekin batera egindako promozioak. Bertze baliabideen artean, Forja eta Burdina Lesakako biziaren garapenean oinarrizkoak izan direla azpimarratu nahi izan du. Lanen aurrekontua 140.000 eurokoa izan da, eta horietatik 36.000 euro Burdinaren etxearen edukirako. Alfa Soluziones enpresak egindako lanarentzako izan da, eta gainerakoa obra zibilerako. Hain zuzen, Alfa Soluziones enpresako Javier Olmedok emandu egin behar izan dituzten lanen berri. Pedro Lanz Lesakako Arotxarekin sinatutako hitzarmenaren bidez, eskulangile honek bere lanak Burdinaren zentroari utziko dizkio, bertan ikusgai izateko. Horretaz gain, langintza horri buruzko ikusentzunezko bat ere grabatu da. ArcelorMittal lantegiak bere produkzioari buruz egindako Bertze ikusentzuneko bat ere ikusteko modua dago Burdinaren etxean. Honela, garai batean Burdina nola lantzen zen ikusten da, eta gaur eguneko lantegi modernoetan nola lantzen den ere ikusten ahal da. Ikusentzunekoak ez dauka audiorik, baina bisitariek sartzerakoan jasotzen duten MP3 batekin aditzen alda bietan erraten dena. Pedro Lanz Arotzak bere lanaren eta garai bateko bizimoduari eta lanbidei buruzko klase praktikoa eman du inaugurazio ekitaldian. Honela berak egindako burnilan batean argi aski erakutsi du garai bateko olek nola lan egiten zuten. Burdinaren etxearen ordutegiari dagokionez, azaroren batetik aitzinera zabalik izanen ditu bere ateak turismo bulegoak. Azaro eta abenduan honako ordutegia izanen du. Asteazkenetik larun batera 10:00-tik 2 orduetara eta 4:00-tik 7:00-tara. Igande eta beste egunetan 10:00-tik 2 orduetara zabalik izanen da, eta astelen eta asteartetan itxita. Sarrera 2 euro ordaindu beharko da. Harremanetarako edo informazio gehiago eskuratzeko, 948-63-80007 edo 6-9-0-23-00 bat telefonoetara deitzen alda. kultura@lesaka.net elbidera idatzi edo irubebikoitza.lesaka.net web orrian begiratu.